Eskerrik asko denok gonbidatzeagatik konferentzia honetara. Oso interesgarria izan da orain arte beste herrialde batzuetaz entzutea, eta Danieli esan diot etorri garenean ikusi zaituztean denak hilara egiten sartzeko uste genuen Justin Bieberrak edo Selena Gomezak ginela, beraz eskerrik asko hilara hori egitegatik, eta ez garelako ez bat edo bestea. Hitz egin dezagun ba Eskandinaviako hezkuntza sistemaz. Ni langile klaseko gurasoen alaba, landa eremuko herri txiki batekoa naiz, eta ni bezalako pertsona batek erakusten du zer egin dezaken hezkuntza sistema egoki batek. Hori da espresuki egin beharko lukena hezkuntza sistema egoki batek, hau da, eskubide berdinak eman aur guztiei. Berdin du munduko beste puntatik baldin bazatu zen edo bertakoa baldin bazara. Gure sistema ez da perfektua, ez da onena, eta horregatik gure erronkei buruz hitz egingo dizuet. Eta baita ere ditugun gauza honen inguruan hitz egingo dizuet, agian ideiak har ditzakezuelako. Baina ideia gauza guzti hauek borrokarengatik lortu ditugu, adibidez gaur beltzez jantzita nago, eta gaur egun protesta bat ari dira egiten, eta horregatik beltzez noa jantzita, funeral batera joango balira bezala, azken finean pues bertan egiten ari diren murrizketen aurka borrokatzen ari direlako, eta nik uste dut oso interesgarria dela ikaslek hartutako protesta modu hau, azken finean oso bisuala delako, eta horregatik borrokarengatik daukagu egun Dinamarka nahiko sistema, hezkuntza sistema ona. Orduan, hasiera batean, gauza txarrez arituko naiz, eta gerora ditugun erronka eta ditugun gauza honez arituko naiz. Haurtzaindegi eta zaintza sistema nahiko ona daukagu, bat eta bi urteko umeak haurtzaindegira doaz, eta 69%-a iruta bost urte artekoak aurreskolara doaz. Emakumeak normalean lanera joaten dira eta aur guztiak haurtzaindegietara doaz eta denek daukate eskubidea bertara joateko doainik. Hori oso garrantzitsua da guretzako, izan ere esan nahi duelako hasieran astapenetan behintzat denek eskubide berdinak ditugula. Gerora, lehenengo mailan hasten zarenean 6 urtetik 16 urtera, beraz 10 urteko tartean, derrigorrezko hezkuntza dau, ikasle guztiak maila bereko eskolara doaz, eta irakaslaren arabera, irakaslaren lana da denak maila berean mantentzea. Eta hori 70. hamarkadetik hala izan da. Eta Dinamarkan 213 urte dituen sistema da gurea, eta konstituzioan esaten du sistema publiko hau guztiz doakoa izan beharko dela, eta horrela da gaur egun ere. Eta baditugu kurrikulum ezberdinak, baina oso autonomoak dira, eskola bakoitzak nahi duen kurrikuluma proposatu dezake. Uste dut nahiko polita dela. Berez kurrikulum bakoitzak goi mailako ikasketetarako prestatu behar zaitu, eta kultura Danimarkako kultura eta mundu mailan dauden beste kulturak ulertzea ere erraztu behar dizu, naturaren inguruko jakintza ere bultzatu behar du,
imaginazioan ere imaginazioa bultzatu behar du eta zure buruarengan ere konfiantza izatera bultzatu behar du. Eta bestetik ere demokrazian oinarritutako balioak sustatu behar ditu. Esan daiteke normalean edo orokorrean nahiko balio edo sozialistak direla. Ordan ikusten nahiko polita dela ideia hori. Hezkuntza maila hori amaitzen duzunean, joan zaitezke lanbide heziketara, vocational esan zaion hori, edo gerora akademikoagoa den eskoletara joan zaitezke. Orduan, normalean batera edo bestera joaten dira ikasleak Dinamarkan. 18 urte dutenean, batera edo bestera ordaindu egiten dizute batera edo bestera joaten baldin bazara edo. Unibertsitatea doakoa da eta gainera ordaindu egiten dizute dituzun gastu guztiak ordaindu ahal izateko. Gainera, hezkuntza sisteman badugu ere sistema bat lantokietan ere formakuntza jasotzeko. Gure jendarte asko aldatzen ari da eta lantegietan automatizatzen ari dira hainbat eta hainbat arlo, beraz garrantzitsua da gaur egun lan horiek dauzkatenak formakuntza hori jasotzen jarraitzea, posizio hori mantendu ahal izateko. Eta hori oso garrantzitsua da guretzako eta hori da negoziatzen ari garena. Azken finean sindikatuen eta gobernuaren artean erabakitzen ari da zein modelo nahi duten sustatu. Eta oraingoan hitz egingo dizuet gauza on hoietaz, jada ondo funtzionatzen duten gauza hoietaz. Eta ditugun erronketaz ere arituko naiz. Lehenik eta behin, esan dudana, doakoa, ia guztiz doakoa, unibertsitatean agian liburuak erosi behar dituzu noizean behin, baina orokorrean doakoa da. Eta horrek esan nahi du, oso garrantzitsua dan neurri badala azken finean, denok daukagula doainik ikasteko hezkuntzarako eskubidea. Eta esan dakoa, unibertsitatera zoazenean, gastuak ordaintzen zaizkizu eta ez dituzu gastu horiek edo diru hori ez duzu bueltatu behar. Beste gauza oso garrantzitsu bat gure sistemaren eraikuntzan da, sindikatuen eta irakasle eta ikasle sindikatuen konglomerazio hori. Baditugu Asamblea Nazionalak eta bertan elkartzen dira udaletan edo maila lokalean eta politikaz eztabaidatzen dute eta beraz ikasleak gu beti gonbidatuak izaten gara inolako erreforma egin nahi badute unibertsitatean edo eskolan. Eta ez badute usten, izugarrizko protestak antolatzen ditugu eta asko eta bueno, oso ondo funtzionatzen dute. Legedian ere badira legedian ere existitzen da beharrezkoa dela egotea ikasle kontseiluak eta beraz gela bakoitzan ordezkari bat. Eta esan beharra dago politikoki oso aktiboak direla Dinamarkako bizitza politikoan eta aurrek eta ikasleek hainbeste protestatu dutelako gauza asko lortu izan dira. Ikasleek adibidez izan zuten guri berdin zaigu gorria edo urdina edo norzaren baldin eta gure baldintzak hobetzen baldin badituzu. Berdin du, ze azken finean sozialdemokratak izaten jarraituko duzu hori izan zioten gobernuari eta azkenean aldatzea lortu zuten. Demokrazia eskoletan oso oinarrizko gauza bat dira eta horrek erakusten du hezkuntza sistema oso aurrerakoia dela Dinamarkan. Normalean gurasoak, ikasleak eta irakasleak
kontratatzen dituzte irakasleak, bai, existitzen dira horrelako zuzendaritza eremu edo marko hoiek eta hoiek osatzen dira ikasle, irakasle eta gurasoekin. Eta orain arazoetaz arituko naiz, eta arazo hauek existitzen dira azken finean sistema kapitalista eta gobernu eskuindarrek nahi dutelako azken finean etekinak atera eta merkatalizatu nolabait, ez? Merkantilizatu hezkuntza. Baina azken finean guk argi dugu eskubide badela hezkuntza, beraz, eta saiatu egin dira, modu ezberdinetan hori aurrera eramaten. Eta saiatzen ari dira aldaketa handiak ematen. Adibidez, saiatu dira eskolak zentralizatzen. Horrek esan nahi du eskola lokalak izten ari direla eta zentralizatzen ari direla eskola handietan. Esaten dute merkeagoa dela noski eta segurazki zuek jakingo duzue, hemen ere entzun duzuelako, ez da merkeagoa eta gainera horrek esan nahi du aukera gutxiago dituzten umeak ezin izango direla eskolara joan. Badira autobusak, baina badakizu azken finean gero eta urrunago egon, gero eta zailagoa izango dela ume horientzako eskolara joan alizatea. Beraz, zentralizazio horrek ere esan nahi duena da, demokratizazioa, eskola horietako demokratizazioa askoz ere mugatuagoa izango dela. Beraz, saiatzen gara hori horren aurka borrokatzen, eta beraz, gure autonomiaren alde egiten dugu, bai autonomia, bai eskoletan eta bai eremu guztietan, zentralizazio hori gelditzeko. Dinamarkan badugu sistema bat, municipalak edo udalak kontrolatzen duena eskola, beraz, eskolak udalak ireki edo itxi ditzak eskolak, eta baditugu irakasle asko, batez ere pisaren gatik, ikuskatzaile asko ditugu, konparatzen baldin badugu beste herrialde batzuekin, beraz, hori bada horrelako borroka edo leia bat, herrialde eta irakasleen artekoa. Horrek esan nahi du, lehiakortasuna areagotzen dela eskolen artean, izan ere, hezkuntza askotan oinarritzen baita testo hietan eta ez benetan umeek ikas dezaten. Hau da, testo hietara bideratzen da hezkuntza hori. Badira hainbat politiko gu barne, gure alderdian, honen aurka borroka egiten dugunak, eta azkeneko hilabeteetan eztabaida handia izan dugu parlamentuan, PISA testaren inguruan eta beste testen inguruan, uste dugulako test gehiago jasotzen ari garela, eta hori ezin dela izan gure hezkuntza sistemaren oinarria, edo ez lukeela horrela funtzionatu beharko. Hori da guk uste duguna. Bada beste arazo handi bat, eta hori da hezkuntzaren akademizazioa. Entzun dugu Holandan, adibidez, herberetan, lanbide heziketa ez direla hain ondo ikusiak edo ez direla hain ongi baloratuak, eta adibidez hori ikus daiteke, Dinamarkan ez dago parlamentari bat ere bere semea edo alaba lanbide heziketara bideratzen duena. Beraz, politikoek gobernuan aldaketak egiten saiatzen direnean hezkuntzaren inguruan askotan matematika eta danesa, daniarra hartzen dute, baina hasten dira jolastu behar dutela, mugitu behar direla, gorputzarekin ariketakein behar dutela, hau da, ongi pasatu behar dutela ere. Badira beste metodologia batzuk eta horretaz hastu egiten dira. Beraz, arazo handi bada guretzako, gure hezkuntza sisteman oso, gure hezkuntza sistema oso akademizatu egin dela eta beraz ahaztu egin dela hezkuntzaren beste alor oso garrantzitsu bat, ez? Beste bi arazo ekarri nahiko nituzke mai gainera, batek zerikusia dauka hezkuntza sistemarekin, baina arazo bat izaten jarraitzen du. Ta horrek zerikusia dauka gure belaunaldiarekin, gazteriarekin,
gazteriak izugarrizko ansiedadea, estresa eta bar ditu, eta hein handi batean hori da gure hezkuntza sistemaren gatik, badira beste hainbat faktore ere. Honek esan nahi du, badugula gazteria bat, hartu duela, jaso duela hezkuntza bat, eta naiz eta oso baliabide onak izan, parlamentuan adibidez saiatzen ari dira horri neurri batzuk hartzen edo hori konpontzen, eta psikologoak jartzen dituzte eskoletan eta bar, hori badelako ere garrantzitsua gure ongizaterako oinarri sano bat izatea, bai psikologia mailan. Ondo nahi baldin baduzu egon bizitzan, oinarritik hasi behar dugu eta gaztaroan eta hezkuntzan hori nabaritu behar da. Hezkuntzaren privatizazioa ere somatzen ari gara, eskuineko gobernuak hori nahi duelako, nazioartetik ere izugarrizko presioak ditu gure hezkuntza sistema aldatzeko eta gure eskolak privatizatzeko. Dinamarkan ezin da lege bat daukagu eta ezin da etekinik atera hezkuntzatik. Eta beraz aberatzen seme alabek hezkuntza hobea izan dezaten, hori da nahi dutena eskuineko gobernukoek, baina gu horren aurka borrokatzen ari gara bai parlamentuan eta beste eremuetan. Eta beraz parlamentutik hasita eremu herritarrera hasita. Beraz eta hori da nik uste dut gaur esan nahi nuena, guretzako ezkerrean ikusten duguna da hezkuntza ez dela baliabide bat ustiatzeko, baizik eta eskubide bat. Eskerrik asko.